Krisi globala bizi dugu. Ez da klima aldaketa bakarrik. Gerrak, tentsio geopolitikoak, natur baliabideak urritzen ari dira, globalizazioa involuzio betean dago, migrazio flusuen krisiare hortxe dago, bai akademiatik, bai nazioarteko hainbat erakundetatik, krisi sistemikoa aipatzen da. Eta halako krisi bati ezin zaio alde bakarrez erantzun. Erantzun sistemikoa eskatzen du, pentsamendu sistemikotik. Zentzu horretan osatu dugu zenbaki bikoitz hau, Mondragon Unibertsitateko Humanitate Digitalen graduko kideekin batera. Zenbakian, gizartearen irakurketa sistemiko eta eraldatzailean diharduten aditu eta antolakundeetako ordezkariek hartu dute parte. Guztira, 16 idazle. Eta egunen gurpilean sailean, aurtengo 3 kolaboratzaileak ditugu. Maialen Akizu kulturan, Joane Zigeregi glokalian eta Zira Crespo historian. Eta kontrasalean, Don Campistроnek berriro ere krisi ekosozialari begira jartzen gaitu.